Nideok, ongi etorri guztioi. Maria da guretzat eredu eta berarengandik ikasi behar dugu gure santutasun bidean aurrera egiten, berari laguntza eskatuz. Bigarren egun honetan, eskadiezaigugun Ama Birjinari lagundiezagula geure bizitzan, eta gure zenide eta lagunen bizian ere. Hasi dezagun Eukaristia ospakizuna, esker honezko kantuz abestuz.
Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Kristok bekatuaren eta heriotzaren gain lortu duen garaipena ospatzen dugu igandean. Aitor dezagun zeruetako aitaren errukiaren arabera beharrean gaudela. Bekaturako hilik bizi berrira piztu gaitezen. Jesus jauna, egiaren eta graziaren betea zarena. Erruki jauna, Jesus jauna, gu aberazteko zeure burua behartxu egin duzuna. Kristo erruki, Jesus jauna, geurekin zeure herri santua egitera etorri zarena. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jainkoari, egin dezagun otoitz. Zerulurren jangoikoa, zugandik datorron guztia. Zartu geure bihotzean zuganako maitasuna. Lotu gaitzazu, gero eta estuago zurekin. Geure baitan indar dezagun
geure baitan indar dezazun onden guztia. Eta indartu duzuna arreta handiz zaindu. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Eclesiástico. Hijo, actúa con humildad en tus quehaceres y te querrán más que al hombre generoso. Cuanto más grande seas, más debes humillarte y así alcanzarás el favor del Señor. Muchos son los altivos e ilustres, pero Él revela sus secretos a los mansos, porque grande es el poder del Señor y es glorificado por los humildes. La desgracia del orgulloso no tiene remedio, pues la planta del mal ha echado en él sus raíces. Un corazón prudente medita los proverbios. Un oído atento es el deseo del sabio. Palabra de Dios. Goya jainkoa hari kanta, gure herdian haundi baita. Hebreairei egindako gutunetik, zenideok. Zuek ezarete hurbildu Israeldarrak bezala, bidaitekeen mendi batera. Zu kiskalgarria, odei itxia, ilunpea eta ekaitza zeuden mendira. Ez duzue entzun turuta ontzik, ez da hotzik ere. Ahotsa entzun zuten Israeldarrek gehiago ez ziazeiela hitz egin eskatu zuten. Zion mendira hurbildu zarete zuek, jainko biziaren irira, zeruko Jerusalenera, jainkoa goresteko bildurrik dauden bilaka eta milaka aingeruren gana, beren izenak zeruetan idatzirik dituzten lehen semeen batzarrera, guztien epaile den jainkoen gana. Beren helburura iritsi diren zintzoen espiritun gana, eta itun berriaren bitarteko den Jerusalen gana. Jaunak, esana. Alleluia.
Jauna zurekin. Jesucristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Un sábado, Jesús entró en casa de uno de los principales fariseos para comer, y ellos lo estaban espiando. Notando que los convidados escogían los primeros puestos, les decía una parábola. Cuando te conviden a una boda, no te sientes en el puesto principal, no sea que hayan convidado a otro de más categoría que tú, y venga el que os convidó a ti y al otro, y te diga, cédele el puesto a este. Entonces, avergonzado, irás a ocupar el último puesto. Al revés, cuando te conviden, vete a sentarte en el último puesto, para que cuando venga el que te convidó, te diga, amigo, sube más arriba. Entonces quedarás muy bien ante todos los comensales, porque todo el que se enaltece será humillado, y el que se humilla será enaltecido. Y dijo al que lo había invitado, cuando des una comida o una cena, no invites a tus amigos, ni a tus hermanos, ni a tus parientes, ni a los vecinos ricos, porque corresponderán invitándote y quedarás pagado. Cuando des un banquete, invita a los pobres, lisiados, cojos y ciegos, y serás bienaventurado, porque no pueden pagarte. Te pagarán en la resurrección de los justos. Jauna kesana. Hangoikoak Moisesi legea eman baino lehen, 10 aginduak eman baino lehen, Jangoikoaren herria arau bat zuen. Ezin zuten gerturatu, ezin zuten igo Sinai mendira. Zergatik? Sinai mendian jainkoa jeisten zen, eta topaketa bat ematen zen. Pertsona bakarra igotzea zeukan, Moises. Eta laguntza behar balimazu Moises Aroni deitzen zion, besterik ez. Agindua zeukaten herria mendi horretara gerturatu edo igotzen balimazan Jangoikoaren zigorra jasoko zutela. Errespetatzen zuten. Olako batean, trumoiak eta sekulako zarata ahitu zen mendi inguru horretan, lehenengo irakurgaiak esan digun bezala. Jainkoa jeiste zen. Jainkoa jeisten ari zen. Moises igotzen da. Jainkoak mezua ematen dio eta Moisesek mezua herritarrei helarazten die. Hala zan, garai hartan. Bigarrengo irakurgaian esaten digu Jangoikoaren etorrerarekin, Jesusekin, hau aldatu egin dala. Jesus joaten da. Horretxegatik gaur, aitu dezakegu lehenengo evangelioan nola Jesus fariseun etxera sartzen da. Naiz eta beraiek kontran eduki. Jesus juten da. Eta hortxe esaten die bi parabola. Ezkontza batean sartzen zeatenen edo juten zeatenen azkenengo lekuak hartu. Normalean ezkontza batea juten gea eta ikusten dugu edo fijatzen gea ezkonkideak nun eseriko dian. Aber gu gertu gauden edo ez.
Ez, Jesusek esaten du ez, atzien gelditu. Porque lehenengo mailan jartzen balimazea, eskonkideak etorriko dira, eta zango dizue, guztua zaude, baino ez da zure lekua. Segi atzea. Burumakur, atzera joan beharra daukagu. Berdin pasatzen da, bazkari bat eman berra daukagunean. Jesusek esaten digu, ez gonbidatu, gero gonbidatuko zaituzten pertsona hoiei? Maitatzea maite zaituzten nahi erreza da. Gonbidatu, ezer ez dauketen pertsona hoiei, hala egin du Jesusek. Jesus, jainkoa izanik, ez zuen nun lo egiteko lekurik. Behartxu, etorri zen, ez zuen ezer eduki, hil egin zuten. Hoixe da, geure bidea, hoixe da geure misioa, Kristau bezala. Ez gera kasta bat, ez. Gera jangoikoaren eskuak, gera jangoikoaren hankak, eta gure jangoikoak salbamena eman nahi digu, edo eman nahi du herritarrei, mundu osoari gure bitartez. Moises aukeratu zuen bezala. Orain ez gera guk hilo behar zinai mendira, bera geizten da gure artean, eta gurekin batera ematen du mezu hori. En la antigua alianza había una dinámica de que Dios bajaba al monte Sinaí y Moisés subía, ahí se daba el encuentro y ese encuentro proporcionaba un mensaje al pueblo de Dios y así vivían su tiempo de salvación. Jesús, con la venida de Jesús pasa todo lo contrario. Es el mismo tiempo de salvación, pero ahora Jesús no baja al monte Sinaí, sino baja a donde nosotros. Pero a donde nosotros, no a donde todos. Jesús nos dice en esta parábola, baja a los humildes, a los que se ponen atrás. Pero no los que se ponen atrás por vergüenza, No los que se ponen atrás porque, a ver, que no me vea mucha gente, no. Los que se ponen atrás porque no se consideran mejor que los demás. Los que se ponen atrás porque se consideran personas que están al servicio de los demás. Y Jesús dice, ¿a dónde esos he venido yo? Porque yo no he tenido en dónde reclinar mi cabeza. Por lo tanto, si queréis encontrar a Dios entre vosotros, a Jesús entre vosotros, invitar a comer a esos necesitados, tenerlos en vuestra vida, rezar por ellos, acogerlos en vuestro corazón, porque ahí me encontraréis a mí. Porque yo también me he hecho pobre, porque yo también me he hecho necesitado, porque yo también me he hecho, al ser la vida, me he hecho sacrificio para todos, me he hecho muerte para todos. Pues hoy le pedimos al Señor que nos dé esta gracia de vivir en humildad nuestra misión, vivir en servicio nuestra misión y vivir viendo a Jesucristo en los más necesitados. Y no solo estamos hablando de los necesitados materiales, que también son necesitados, pero los necesitados también espirituales o de interior también existen. Pues hoy le pedimos al Señor que tengamos en nuestra vida a estos hermanos nuestros, que ahí es en donde nosotros podemos experimentar el amor y la dedicación que el Señor nos quiere regalar. Zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainko aita guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna,
Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernetara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jainkoa Aita Guztiunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak baitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Zenideok, eskadezaiogun jaunari entzun ditzala geure otoitzak. Maria eta Joseren etxean, familia bizitza elkarbanatu zuen jaunak. Zaindu dezala bakean, kristau familia guztien elkar bizitza. Egigun otoitz. Gizaki guztiak, Kristo jauna, ezagutzera hel daitezen, eta bere inguruan betiko bil daitezen. Galduta zeudenak bilatzera, eta salbatzera etorria denez. Egigun otoitz. Gure giza izatea hartu zuen Jainkoaren semea, izan dadila negar egiten dutenentzat post, gaixoentzat osasun, hiltzorian daudenen babes, eta egun hauetan bakarrik eta triste daudenentzat goiko indar. Egigun otoitz. Gure familietan az dadin Jesus, Jainkoaren seme eta gure salbatzaileen ganekako fedea. Egigun otoitz. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Nideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan.
Eskaintza santu honek jauna, ekar dezaigula beti, zeure salbamenaren doaina. Sakramentuetan irudiz ospatzen duguna, zeure indarraz bere betera eraman dezan. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti irekorri. Zeure semea, geure salbatzailea bidaltzeraino maite izan baitzuen mundua, bekatuan izan ezik beste guztietan geure antzeko egin duzu. Zeure semearengan maite zuenak gugan ere maitatzeko. Ark, zure esaneko izanik, eskuratu dizkigu berriro, guk zure esaneko ez izateagatik galdutako ondasunak. Horregatik guk ere, aingero eta santu guztiekin batean, gorezten zaitugu jauna, pos batean kantari. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oreigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza.
Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Horbat, izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zure gana eraman dituzun Maria Pilar Tolosa eta Jose Miguel Osa. Heriotzan zeure semearekin bat egin duten ez gero, pistoran ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun Angelina, Enrique, Luisa, Retolaza familian hildakoak, Jose Mari, Fernando, Antxon, Jose Manuel, Edu, Juan José, Mari Jose, Guadalupe, Jesus eta Arantxa, Rosario eta Jose, Gorostola Urbi eta familian hildakoak, Antxon, Jesus eta Rosario, Geni eta Sebastian, Eizmendi Goikotxea familian hildakoak, Aperribai familian hildakoak, Teodoro eta Joakina, Maritxu eta Lauri, Sagrario, Madalen eta Jose Mari, Alaitz. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeura aurpegeren argitan. Errukizak izkibarren gu guztiok betiko bizi eritxi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta dezakun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupak agurgunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo, betiko zorinaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakega beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Amen.
Onamen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Amen.
Egin dezagun otoitz. Mai santuko ogia harturik, otoitz egiten dizugu jauna, maitasunaren agiria den janari honek, sendo dezala geure bihotza, geure zenidengan zu zerbitza zaitzagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta bedenkatzaitzatela jangoeko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun biherre elkar ikusten dugu arratzalde eta egun eder bat izan dezazuela.